Kaixo.eus gaitasun eta ezagutza digitalak sustatzen dituen proiektu bada, STEAM Euskadi estrategian kokatzen da eta testuinguru praktiko batean eta erronka errealen aurrean jartzen ditu ikasleak. Elgoibartik mundura proiektua Kaixo munduatik oraindik eta haratago doa, izan ere toki eta komunitate zehatz batean kokatzen da, kasu honetan Elgoibarren, eta Elgoibarko ikasleak aritu dira lanean Elgoibarko elkarteentzako webguneak garatzen. Haien dituzten behar teknologiko horiek erantzuten. Bueno, nik uste udal bezala oso pozgarria dela holako proiektuak edukitzea. Gure helburu estrategikoetako bat bai izan elkarlana sustatzea eta nolabait hori indartzea, ez? Eta nik uste proiektu honek betian asmatzen duala helburu horrekin eta guretzako orduan pozgarria da bide horretan pausuak ematen egotia. Gainera horrekin lortzen dana da eremu digitalian, ez? Presentzia handitzea eta gainera euskeraz. Elgoibarko elkarte entitatea gera, Elgoibarri bizixa ematen diogunak, eta esan leke herrixen erregaixa, orduan oso garrantzitsua da elkarrekin eta elkarrentzat lan eitzea. Hortaz aparte, esan biharra dago, azken ekimen honi, Elgoibarko ikastetxe batu zaizkiola, eta horrek lagundu da sustatzen ez bakarrikan digitalizazioa, baizik eta gure hizkuntza. Euskera dana, eta Elgoibarko euskaltza Leon Topagunia den Elgoibarko izarra oso harro eta oso posi dago olako ekintzak sustatziaz eta horrela eramatiaz, ez? Gure elkartea Elgoibartik mundura proiektuan parte hartu du, eta ikasle batzuk gai dira bain gure web horrisa garatzen. Eta guk ikuste genuen bihar hori izakagula, txarangan web horri batek hori dana leku batian pilatzi ahalbidetzeizu eta horregaitzik hartu dugu erabaki hau proiektu honetan parte hartzeko. Bai ikusten gendula, atxutxe amaikak behar zabala bere webgune propioa. Eta guretzako aukera ikaragarria izan da hau. Hor azkenean gertatu zen gure beharrak eta proiektua bera. Ikusi genuen proiektu bezala ikastolatek eta dana sartzia hor barruan ondo zegoela eta gu behar genuen web horri berri bat. Azkenean gu mundu horretan ez gaude ondo prestauta eta orduan hori web horri eitxia ondo iruditu zitzaigun eta gainera gustatu zitzaigun ere izatia jende gaztiakin, azkenean sorten da harreman bat. Proiektu honen bitartez gure ikasliek, administrazio kudeaketako ikasliek izten da, oraindiken inoiz ez zen webgune bat sortu. Orduen konpetentzi digital bezala webgune bat zertan jakin dute. Elkarlan honetan hain adin tarte handile hona elkarrenganako oso aberasgarria izan dela. Gure gaztiek ikusteko behaien bizipenak zein izan dien, adibidez, 3. adinarentzako sexu ikastaroak. Eta esatu zen, baina gure atxitxe eta mama, da esatu zen, Orduen, behaien artean nahi gabe informazio asko elkarbanatu debe. Eta gero gu arazoa dakaguna da eureri ere esan genion, uet horri aitxerakuan eitzen dozu, baina gero guk ez dakigu nola jarraitzu horrekin eta orduan bere laguntza ere beharko genuke eta hor sortuko dela harreman poli bat. Elgoibartik mundura proiektua guregana iritsi zanean, iruditzuak oso interesantia zela nahiz da guk webgunia euki musika eskolako ikasleak daudelako herrixean banatuta ikastetxe desberdinetan. Orduan, iruditzak oso aberasgarria izan leikela ikasle horiek izatia musika eskolako webgunia ingo deben pertsonak. Azkenean eskolia esautzen debe, txiki-txikitatik, propio ere sentitzen debe. Orduan, guretzako izan zen oso idea politxa, eurak itxia webgunia, musika eskolakoa nahiz dagun lehen nahotik euki bat, iruditzen jakulako, aberasgarria zala, bai guretzako eta bai proiektu egin behar zeben ikaslientzako ere. Nik uste dut, herrigintzari begira edo elkarlanari begira oso ekimen politxa dela iruditzen jata, eta uste dut elkarlan gehiago ere eman leikela. Aurrera begira. Pozik eta harro egoteko ekintza bada. Egisa da erronka potentia izan dela ikastetxeentzat, ze ez da bakarrik digitalizazioa lantzea, baizik eta euskerare.
Orduan, hori, bakarrikan hitz politxa dazkagu ekintza honen inguruan, eta espero dugu urtietan ere horrela jarraitzea.